Eskerrik asko Andra Mari ikastola, eskerrik asko Nafarroko ikastolen elkarteari, ze momentu hunkigarria. Eskerrak eman behar ditugu, lekukoa Zangotzako ikastolari pasatzeagatik. Momentu honetan polita, hunkigarria, eta lekukori Carlosek eskuetan izatea ohorea da guretzat. Laugarren urtez, egokituko zaio Zangotzako ikastolari Nafarro oinez antolatzen arduratzea. Gure honena emango dugu, hortan saiatuko gara behintzat. 15 ikastolen, Nafarroko 15 ikastolen erakusleio eta ordezkari izango garelako, eta erantzunkizunez beteko dugu. Egun berezia gaurkoa, zuen eguna, Andra Mari ikastolaren eguna, urte osoan zehar lan bikaina eta izugarria egin duzue. Herriari hotxe eginez, euskara txoko guztietara eramanez, eta ofizialtasunaren gai eta aldarri garrantzitsua Euskal Herri osoan barna barreiatuz. Zorionak, Etxarriko ikastolari, Andra Mari ikastolari, guk ere zuen bidea jarraitu nahiko dugu, eta besterik gabe, zorionak gozatu eta eskerrik asko.